Nintzen ez, irakasleekin daukan lanik handiena da, euskeraz da ona erakustia, zer da on, ikustia, ba, jakin dezatela gaztezulo da hola. Jakin dezatela, bueno, azkenean gaztea eta bezalakoak ere, gaztea noski ezagutze dutela, baina euskeraz dira, eta horiek dira, behaiek erreferentziatzat hartze dituztenak, ora, baina orokorrean euskal musikai buruz eta hitziten aztakoan, eta ere oso oso gutxi dira ezagutze dituztenak, oso lan gutxi dira. Iriste zeizkienak, dauden euskarazko komunikabideak eta ere apenas dakizkiten zeintzu dian. Ni guzti hor gabezi hundila daukaula. Kore beti hori irakurtzen dut. Badu arrakasta. Bai, niri gustatzen dut. Bai. Ikusten da, gazteek edo konsumitzen dute. Bai, niri gustatzen zait. Horrelakorik euskaraz, bai alda. Aldizka, nik ez dut ezagutzen. Olako ez, informazioa bai, ez da inbeste... Hori da. Ez da inbeste, honekin dago, ez da da mas, informazioa bai, serioagoak ezagutzen ditut. Bai. Haidez, gazte zulon, ateatz, nik asko irakurtzen ez, gaina ikastolan beti anik emate egute gazte zulo. Eta informazioa denetari dago, baino, osea, serioa da, esan nahi dut, nik asko ikusten ez, ezina gustatzen zait, orduan, badaude aktore edo aktore sapila bat hemengoak ez, eta bere historia kontatzen duten altara, baino ez da kore bezala. Boin konturetu naz, Euskadi Gaztea badala erreferente, asko entzuten dala, eta kontuten eukibierreko medizio bat dala gaztieri buruz edo gaztien kontsumoari buruz edo berbetan gabizenien oinarteen eman pentsetan ba euskeraz eta formula hain konkretoko barra dizio bat edo emisora bat egon leikenik hain hainbeste entzulegaz, baina konturetu naz entzule askoreko zela eta hemen konturetu naz zuzenien programie entzuten dan artien WhatsAppak heltzen direla, eta mezuek eta Twitterrak, tweetek eta geusek, eta gero, programia amaituta gero, Twitterera igoten dabe programie, Facebookera igoten dabe programie, eta orduen kontsumo eredu barrizek. Ba, igual badau jente bat, gazte pilo bat, ez dauena irratize martxan egun osoan, baina beste guztizon beste irrasaio entzuten duena, ez? Orduen, beste belaunaldi bat da, beste modu batera funtzionetan dugu eta Euskadi Gazteak emoten dutzu igual funtzionamentu horretarako aukeri eta horrek erakarrik edo, kriston, entzule piban. Oso ondo daulotute telebista, irrati, sare sozial, mobiarekin WhatsAppa bota eta zuzenean entzun eta horrek laguntzen da bauzko euskera sustetzera, nik uste dut. Mujeres, hombres y viceversa bat sortzen badozu euskera asko kate batean, ba, gaur egun gazte horrek, tendentzi horri dekenak, txiokatu beba egiten dabe euskeraz. Bai, ba nahi da belako mundu horretan sartu, eta zabaltzen dan mesuarekin. Baina hori da kontue, gero zabaltzen dan mesuagaz ez nahua doz. Guta gutarrak, hori da gran hermano bat. Adibidez orain gure kasa edo guta gutarrak pelotare ikusten dugu, eta bai. Hori, bai, bai, bai. Ni guazen batzutan, bai. Eta jai selfie baita ere. Eta egekoa olan kantu zedoi. Nola zen, duela gutxi bukatu dena. Oso nik saitzen dut eta hola. Ba, aukera politia iruditzen zait jendek kantatzeko eta eszenariora ateratzeko eta hola. Ze telebista saio? Ikusten kiuzet. Masterchef. Ba, nik ez dut telebistan oso gutxi ikusten. Kasel. Boa baita ere. Zer da, seria? Bai. Ha, nik igual entre fantasmas, baina ez da. La casa vecina. Adida. Igual teori. Zer? Neok zen botatzen den bat, biguan teori. Aha, seriare bai. Mother Family. Pequines mentirosas. Stay? Notizi. Notizia gara. Ah, nik ebai. Eta zekatetan, notizia? Eta ebedez. Antoni? Nik ete ben. Ez que Simpsonan ondoren, pues... Osa, Simpsonak ikusten ditu, eta... Eta baita ere batzutan, larun baten botatzen duen Antena 3, bai, edo La Sextako de batek.
Larun bat edo taiela. Larun bat gabe. Lan betu gauetan, handi gauetan normalen. Amaretikatik aurrera beti pelikula dau, bilatzen du bat ema eta ikustau. Txikitan gehiago, marrazki bizidunak eta horrela. Doraemon euskara, guazen, hartziki. Guazen da. Txikitan beti bigatzen marrazki bizidunak eta denak ikusituz. Txintxan. Doraemon, super bat. Super bat. Abonatua nintzen, super bat. Bila bat. Tipitanik beti begiratzen nuen, guri bakarrik marrazki bizunak eta gero eta gero goen kale ere segitu nuen. Gero orain gizdiago... Kikitan. Zuen notizik egin. Kikitan heidi. Kikitan marrazki bizidun. Doraemon. Bai. Nio guain. Marko. Zer behar luke Euskal Telebistak zuek ikusteko? Konkurson bat. Hau ez lehen miluzekin nik beti ikusten nuen. Ja, nik miluzera ikusten. Nire bai askotan. Eskela, oi beste, bueno, kontrako ez da rielengo urten botaz ez duela, oion gizten. Ni, nahi tipo bai asemanitatalako agustan gizten. Ikusten nikun askotan, baino, oin gutxiotan botatzea ikue askotzea. Eta botatzea jo musika errepikatu. Bai, bida. Bino bai asemanitasetan duzuten ian, gazteleraz, ezta, edo... Bai, guatzen de euskeraz, bai. Bai, guatzen guazeman kosan ezen. Bai, guazeman eta ordutik entorrien antzeko guztik eta dut ongi daude. Bai. Ordutik engero onduze, gero lako programa pilatak azien. Bai, guazeman bezalakoak, netzako Marko Lukea gehiago bai euskeraz eta bai erderaz. Martin, zo. Bai, Martin, bai. Martin, bai, asko ikusetan.